Bideogida honetan, Digicomp herritarren gaitasun digitalak zehazten dituen markoaren bigarren esparruari buruz ariko gara. Bai? Bigarren esparrunek komunikazioa eta lankidetza du izena, eta bere xedea, besteak beste, izango da, ba, inguru digitaletan komunikatzea, online tresnen bidez baliabideak partekatzea, edo baita ere, ba, tresna digitalen bidez beste batzuekin konektatzea eta lankidetzan jardutea. Bai? Bigarren esparrunek, hemen eskubitan ikus dezakezuen bezala, sei gaitasun digital ditu. Bai? Goazen lehenengonekin, eta lehenengo gaitasun digital honen izena da teknologia digital bidez, digitalen bidez elkar eragitea. Bai? Orduan, honen helburu izango da, teknologia digital desberdinen bidez, ba, elkar eragitea eta testu inguru jakin bateako ba, komunikabide digital egokiak ulertzea. Bai, hemen gaitasun digital honentzako, ba, hausnarketarako edo pentsatzen juteko ba, adibide batzuk. Bai, adibide hauek, balioko digue baita ere ikaslearen ebaluazioako, adibidez. Baldakit mezu elektronikoak nola bidali erantzun eta birbidali, edo baldakit komunikazio eta zerbitzu, eta markatu eta gizarte zerbitzu asko doakoak direla publizitatearekin ordaintzen direlako, edo baldakit nola erabili funtzio aurreratuak bideokonferentzia batean, bai, ba, moderazioa, audio eta bideo grabazioak, bai, edo baldakit zein komunikazio tresna eta edo zerbitzu, telefono, posta elektroniko, bideokonferentzi, testu mezu, diren egokiak egora desberdintan erabiltzeko, galderak. Bigarren kompetentzi digitala, esparro honetan, ba, da teknologia digitalen bidez partekatzea. Honen helburu izangoa, datuak, informazioa eta eduki digitalak beste batzuekin partekatzea, teknologia digital bidez noski. Bai, jakinik, ba, norbaiti interesatzea izkiola, ba, guk sortu edo ikusten ditugun baliabideak. Horretarako hemen baita ere, hausnarketarako adibide gisa, ba, adibidez, prestal nago eduki digitalak partekatzeko, beste batzuentzako interesgarriak eta irabilgarriak izan daitezkela uste baitut. Bai? Edo, baldakit nola erabili zerbitzuako deian, adibidez Nextcloud, Dropbox, bai? Ba, fitxategiak partekatzeko, edo baldakit kasu bakoitzean edukiak norekin partekatzen ditudan, adibidez nire lagunekin, nire lagunen lagunekin, denekin, bai? Edo baldakit nola referentziatu interneten aurkitzen ditudan dokumenten itxurria, adibidez begilea aipatuz, edo web helbidea aipatuz, bai? Hirugarren kompetentzia pasako gea, eta kompetentzionen izena herritarren onlineko parte hartzea da, eta nun bere xedea, bere helburuetan, ba, gizartean parte hartzea, zerbitzu digital publiko eta pribatuak erabiliz. Hemen baita ere, hausnarketarako adibide batzuk, aipatuko iteu, ba, lehenik, baldakit lan eskara bat egitean plataforma digital bat erabiliz, formulari bat bete behar dudala edo argazki bat igo behar dudala, baldakit horrelako kurrikulum bite bat sortzen. Baldakit zerbitzu publiko asko interneten eskuragarri daudela, adibidez, medikoarekin hitzordu bat hartzea, edo zergen aitorpena aurkeztea, jaiotzak, ezkontzak, bai, eta bar. Baldakit nola ordaindu internet bidez erosten ditudan ondasun eta zerbitzuak, ba, adibidez, banku transferentziak, kreditu txartelak, edo azkenik, interneko gai sozialak eta politikoi buruzko estadietan parte hartzea importaltzait, ba, adibidez, ba, Twitterren, edo Facebooken, edo horrelakoetan. Nahi? Goazen, laugarren gaitasunea, eta laugarren gaitasun hau da, teknologia digital bidez, digitalen bidez, lankidetzan aritzea. Bai, honekin ingo ditena da, bai datu, bai baliabide eta bai ezagutza, ba, elkarrekin lankidetzan eraiki eta baitare elkarrekin sortu. Bai. Orduan,
Hausnarketarako baita ere hemen adibideak, ikasleentzako ikaslearen jarduera ebaluatzeko balioko digutenak baita ere. Badibidez, ulertzen alditut urrutiko lankidetzaren onurak, joan etorrien denbora murriztea, edo baldakin nola editatu online zerbitzuren batean partekatutako dokumenturen bat, edo baldakit beste batzuk nola gonbidatu eta baimen egokiak eman ba dokumentu partekatu batean laguntzeko. Goazen, bosgarren gaitasun digitalera. Eta bosgarren gaitasun digital honen izenan etiketa, eta bertan azaltzeitena honen helburu izango, ingurune digitaletan, ze portaera, edo ze arau bete behar ditu doan jakitea, beste pertsonekin, beste erabiltzailekin elkarrera egiten dudanean. Bai, orduan, adibide gisa, osnarketarako adibide gisa, lehen aipatu bezala, ikaslearen ebaluazioak erabiltzakeguna, baldakit pertsona bati baimena eskatu behar diodala bera agertzen den argazki bat argitaratu edo partekatu aurretik, edo baldakit nola ezagutu talde edo gizabanako jakin batzuei erasotzen dieten interneteko mezuak eta portaerak, adibidez gorroto diskurtsoak, edo neurri gokiak hartzen ditut norbait interneten zerbait txarra egiten ari bada, bai, omeatxuak edo iruzkin iraingarriak, edo azkenik baldakit interneten nola jokatu egoeraren arabera, adibidez ingurune formaletan edo informaletan. Bai. Eta azkenik, segarren gaitasun digitala, esparruntako azken gaitasun digitalaren izena, nortasun digitala kudeatzea da. Bai. Nun, bere helburu izangoan, identitate digital bat, edo gehiago, edo batzuk, sortuta kudeatzea, norberaren ospea besteko gai izatea. Bai. Orduan, hemen baita ere hausnarketarako adibide gisa, baditut batzuk, ez? Baldakit nire nortasun digitala online inguruetan identifikatzen nauen guztia dela, erabiltzaile izenak, gustuak, eta bar, eta bar, eta bar. Ingurune digitaletan profil bat sortzean baldakit helburu pertsonal bat edo profesional bat duen, edo zertarako sortzen dudan. Eta azkenik baldakit, adibidez, Europar Batasunak ahazteko eskubideri buruzko araudi bat ezarri zuela, bai? Nire arrasto digitala borratzeko, bai? Hemen dituzue hausnarketarako hainbat adibide, lehen aipatu bezala, ikaslearekin, ikaslearen ebaluaziorako erabil ditzakegunak, bai? Eta honekin amaituko genuke bigarren esparru hau, DigiComp-eko bigarren esparru hau.